Orduan burujabetza euskalduntze prozesuan aurrera egiteko ere burujabetza ezinbestekoa dugula nabarmen gelditzen da gai honetan. Bueno, burujabetzarik ez daukagun bitartean horren aldeko aldarria eta horren aldeko bultzada ahalik eta zabalena lortu behar da. Eta hor eragin behar da hizkuntza politikak berritzeko, dauzkagun aukeretatik eragin da. Euskarak eta euskararen normalizazioa behar ditu marko legal berriak, ezin dugu jarraitu gauden bezala Euskal Herriaren lurralde administratibo ezberdinetan begiratu nola gauden Nafarroan. Lurraldea bera euskaldunentzat hiru zatitan bananduta, euskaldun izan da eskubide desberdinak izan da, adibidez hemen hizkuntza ofiziala lurralde guztian izan arren, oraindik ere gure eskubide guztiak eremu desberdinetan urratzen direla. Bien, behar da erreakzio sozial bat, beharra indar bilketa handi bat eta behar da gauden toki desberdinetan bai erakundetatik eta bai herrigintzatik ere bai bulkada hori aliketa gehien sakundu eta aliketa gehien askartzea, ez, aldogun beste, eta burujabetzaren bidea egin behar da. Burujabetzari gabe, beti gauza guztiek topea daukielako.